Kaixo guztioi, nire izena Jose Luis Bartolome da, bermiotarra nahi, Euskadin bizi nahi, claro, Bizkaian, eta herria da Bermio, nire herria da Bermio. Da arrantzale herri bat, nik perro eta lau urte da, dakot, eta, bueno, bat txikitzerik ba, Bermion bizitzen zan nahien. Gero, hasin etxen ikasten itxosora zuteko, zen iraitxe itxosuko zan da beti, arrantzalie, segure herrize arrantzali da, eta hogei urtegaz bain zoten ba, titulazioa zela da kapitzen egin. Gero zuen haitzen haitxe gazbiarrien mile beratzen da laro eta amabizen beragazun haitzen itxasora, Afrikan egon nintzen 8 urte lan egiten. Da, han, ba, atun nintzen zan duen atrapa. Atun erutan zuten zan gaizean, gote zan gaizean lau hile bete etxetik kanpora eta gero bi etxean. Han egon nintzen hori, zo, 8 urte biharren. Eta gero, ba, ikasi duten erremolkadoratan ba, bueno, biharritzeko, eta aukera egin zuten zuteko Pasaira, Andonostin, Gipuzkoan. Eta hon itxanan biharrien beste 9 urte. Da, gero aukera egin zuten zuteko etortzeko Bilbora, eta hemen ba, ba darotez beste 7 urte. Da, nire biharra orain momentun da remolkadoratan, Bilboko portuen, gure ni patroena ibertan remolkadoratan, eta biharra itxen dut, ba, motorrak itxasuntzisek, handizek eta bihar dudauenak lagunduti barrure sartzen da iteteko portutik ba eurei lagundu, zer esaten duzkuien praktikue, ba hau. Eta batez, 16 urte bizitzen Getxon, alaba batakot 11 urtekue, Maider dako izena, eta oso posinago hemen bizitzen, ze leko oso hona da. Garen erabaztau Asau Bermiotik, berroi minutun edo nau, da sarretzen zuten nahi haitz eta ama ikusten. Da familiz, bai, bai, arreba batakot eta lo batzuk eta antzuten nahi ikusten. Da, bueno, orain aukera auke ukidote zeuseko ba, Amerikar batzuk, Richard da Holly eta family guztia, negil eta gali, da segure laguna naro haurekin egon da urte bat bizitzen euren etxean, igan, eta bera oso posik egon zan, eta torri dara familia bera ezagutzen, bueno, bertoko familia ezagutzen, eta, bueno, ezetut dugu oso familia oso jatorra, gainera, Richard asko zuzten zaitu zaio, ba, hizkuntzak eta gauzak, gaine, da hori, gure hizkuntza euskeraz, da, pekuliarra da, ze, guk da hizkuntza bat, baina gure artean ere daue euskerazke bizkaikue, gipuzkoako euskerazke, euskeraz ere, eta gero ba, herriko euskeraz eta gure kostako euskerie. Da gure Bermioko euskeri da ba, purtsu eta espezialtzu da. Orduen berari, ba, hau dana espikitzaten nien apurtsu bezalan dan asuntu guztize, asko gustatatxo, da, usan da, bueno, ba, hau arkezpen egite ze hori, eta hori, eta ikusteko, ba, gure Bermioko euskiri zelaku den. Bueno, ba, gaur, ustailaren 14ean, gaur, jungara eskursiño bat itzen etxeko, bueno, ba, hori, familize, eurek eta gu, leko berezi bat guretzako, Bermiotantzako dana, gure San Juaneko ermitxie. Hau da San Juan de Gaztelugatxe, Gaztelugatxeko San Juan erbiteako da. Dau Bermiotik 20 kilometrora da, Bermio eta Bakizon tartin dau. Bai, Bermioko herrire be pertenziten zo hau historize. Da, bueno, beraure ermitzide, bai. Guretzako, gure herri ze dales, arrantzalin herri ez, guretzako ba, gauze handize da, eta itxasuntzako itxasuko jentitzako importantzia handiku da ba bueno dakun asmuta gogoa ba honen San Juanek gaitzik orain dela urte asko gertatu zen sue montxoien
eta ermitze guztizin zan, desaparezu egin zan. Eta orduen herriko herriko gizonak eta voluntade okin zauena lagunduteko, eta orain be lagunduten dagoena, ba, oindela urte asko, 1918 zen, gertatu zen hori zua hartu zuen eta ermitze guztizin zan ba, erre. Gero urte bizen, 1980 zen, San Juan egunien, 24, ekainen 24, inzan berriztu inzan. Bueno, eta ja, zabaldu inzan urte biko lana danan artien, eta herriko guztizek gusan dagoina lagundu, ba, ermitzie goraltzateko eta mantzitzeko. Gaur egunien jente asko etorten da ikusten leku guztiet, mundu guztietatik, ze leku ikusgarria da. Eta, bueno, gaur dan oion gara bertara, tradizio bat hau, aiegaten zanaren gora, kanpaiedako da zoten zu, ba, bueno, ba, eskatute, ba, osasun eta lagunduteko da suerte honba bizio, honetan, arrantzaliek itzen du, ba, barko barrizek eta dakunien, eta atunetan zuten dizen udien, ba, beti zuten gara izan San Juanera, emoten zagu irugelta bertan, eta, bueno, ba, soinu zo, ba, lagunduteko suerte honbat eta arrainazko atrapateko. Da leko bat gure herrizentzako ba total garrantzitsu eta jente asko lagundu dau ze hau esan danin erresan danin dana ba herrizentzako esan da tristezan dizi izan zen baina bai edanan artien ba intzun aurrera atara da gaur egunin ba esan dute moduen da leko bat ba jente asko eta leku guztietatik bertora etortzen dana ba bizitzeten eta danari ba ez dagoen ezetu rekomendatzen dut ba etortzeko porque ikusgarria da gainera gau suerte ba handi bat eduki dugu ze eguraldi oso ona egin du oso eguraldi ona lehenengoetan jungari zenin getxotik gara apurtzoet eurizin zuzku baina gero bertan total egualdi honain duzku temperaturi bederra da asko disfrute du argazki pilo bat atara gau danok eta oso posi gauz da, bueno, apurtxo ebe bai gure herriko gauze desberdinek edo da gure hizkuntza gure bermioko euskerie jente asko esaten dago euskeraz dana dakigu euskaldun guztiok gehienak dakigu euskeraz bai bermioko euskerie dako beste gauze bat herriko nik aitzetamak esetu ikasi osten euskerie ikasitzea mumak eta atxitzek eta danok badaku ba gure berbakunek bakarrik herriko gauzek herriko bakarrik dakigune eta ez dakigunek kanpokuek edo albokuek geu entzute euskeraz errezetan zu bermiotarra zara ezta zuek euskeriez desberdinak zuie da ni orain getxon bizitzen ba ikusten dute ba alabi ikastolan por ejemplo ba, ikasten da beste euskeraz bat eta nik egiten dut aleginek berari ikasteko borromez berak ulertuteko etxera etorten da nire amagaz da segura amak eta gura itxek ba oingo euskeri batuaz eta bizkertza horro ba ez dakiz eur eta kiz eur euskera eta nik itzen dut aleginek alabiri ba ikasteko berapen entzuteko ez da huitzen geureles berba baina bai baki berape baki geure euskeri da hori ba da gauze desberdintzu betakune Bermion. Eskerrik asko guztiak.